eta ongi etorri egun berri batera. Gaur urriak 20, ostirala da eta aste amaitzeko bi elkarrizketa interesgarri izanen ditugu. Batetik Santos Indako Etxea, pentsioduna eta ahora 1080 orain gizarte ekimenaren parte, haien arazoak kontatuko dizkigu eta haien egoerataz hitz eginen dugu, eta azaroaren 11an duten manifestazio erraldoiaren inguruan ere. Bestetik, Mikel Taberna, euskal idazlea eta itzultzaileaz izateaz gain, euskal idazleen elkartearen kidea da, eta Iruñeko udalak elkartearen laguntzarekin batera, Kondestable Jauregian ospatuko den hitzen mintegia literatur tailerra, den inguruan hitz eginen dugu. Baina, beti bezala, elkarrizketak baino lehen goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1936an, Hernanin 22 abertzale espetxetik atera eta fusilatu egin zituzten frankistek. Urte batzuk geroago, 1975ean, ibilaldi berdeari hasiera eman zitzaion. Egun berean, baina 1976an, Maradona futbolean estreinatu zen. Eta bukatzeko 2011an, etak jarduera armatua behin betiko amaitzea erabaki zuela jakinarazi zuen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Ostiralean batetik ez dok hiru akustikoan. Mikel Martinezek eta Patxo Telleriak osatutako bikote artistikoak ez dok hiru ikuskizunaren bertsio akustikoa eskainiko du Txantreako Saletarren antzokian. Emanaldia arratsaldeko 8etan izango da eta sarrerak 6 euroren truke eskuratu daitezke. Bestetik Basotik Itsasora. Basotik Itsasora dantza ikuskizuna eskainiko dute SCNO BIK eta dantzazek. Sorkuntza koreografikoa eta zinema uztartzen dituzte formatu berritzaile batean. Saio berean, ikusentzunezko emanaldi batez gozatzeko aukera eta dantza ikuskizun baten antzezpena. Antsoaingo antzokian eskainiko dute arratsaldeko 7:30 6 euroan. Larun batean batetik hitzaldia, gazteak eta herri ekimenak mugaren bi aldeetan. Baztango gaztetxea eta Baigorriko Basa Haizea elkarteko kideen eskutik. Goizeko 11:30 Elizondoko Amnestia elkartean, sarrera librea. Bestetik berrerabiltzearen artea. Urriaren 21ean arratsaldeko 5 eta 8 bitarte berrerabiltzearen artea tailerra egingo dute biltokin. Jarraian NBT 23 final laurdena Leitzan. Leitzako herri aretoan egingo dute Nafarroako bertsolari txapelketa final laurdena, arratsaldeko 5:00. Amaituz tailerra aurrendako sormengunea. Bali berdea, terrapiun txipiak, Sandu Zelaiko Zibi Boxen arratsaldeko 5:30 7:00. 6 eta 11 urte duten aurrentzat, 2 eurotan. Haur eta familiendako antzerkia, Untxia eta Koiotearen abenturak. Iturramako Zibi Boxean arratsaldeko 6:30. 3 euro aurrez izena eman da. Igandean, aste amaitzeko mendi irteera, Kareharria Nafarroan. Mendi irteera antolatu du Biltokik Urbasara. Kareharria Nafarroan ezagutzeko ibilaldia egingo dute urriaren 22an igandean, goizeko 8:00 3:00. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Siemens Gamesako enplegu murrizketa zorrotzak 1800 postutarako mehatxua egiten du Nafarroan. Lurreko jarduera kolikoaren erabateko itxiera baloratu du. UGTek Europako batzordeari presio egiteko eskatu die foru gobernuari eta industria ministerioari. Aste artean, sektorearentzako laguntzak aurkeztuko baititu. Komisiones Obrerasek Europako merkatua babeste eskatu du. Eskuinean 20 kamioik bakarrik eramango dute lehen laguntza Gazara. Egipto Rafako mugako pasabidea konpontzen amaitzen ari da. Argazki nagusian Jose Manuel Miñones, osasun ministroak, petari positroien igorpenaren tomografia buruzko azalpenak entzun ditu. Titularrean osasunerako teknologia. Unibertsitate ospitaleak PET bat eta gamma kamara bat estreinatu ditu. Behan batetik euskaraldiak hizkuntza ohiturak aldatzen laguntzen du. Bestetik froga fisikoak Iruñeko udaltzaingoan soldatak igotzeko. Jarraian gobernukideek 7 batzorde kenduko dizkiote UPN-eri lehendakaritzatik.
Bukatzeko 8 hilabeteko kartzela zigorra ezarri zioten, 42 oilo hiltzeagatik aspurtzen. Diario de Navarrako titular nagusian, UGTek eta Comisiones Obrerasek erakundeen erreakzioa eskatu dute Gamesak Nafarroan duen etorkizun zalantzagarriaren aurrean. Siemens Gamesak 1.800 langile ditu gaur egun Foru Erkidegoan. Multinazionalak langileen murrizketan handia iragarriko duen beldurra. Eskuinean txibiteren bazkideak PFZ-aren deflaktaziora ireki dira. UPN-ren proposamenak partziala eta progresiboa egitearen alde egiten du, inflazioaren ondorioak murrizteko. Argazki nagusian Jose Miñones ministroa eta Fernando Domínguez kontseilaria lantalde berrietako langileekin. Titularrean aurrerapen bat osasunarentzat. Nafarroako Unibertsitate Ospitaleak bere lehen peta estrainatu du eta 2007 miaketa bere gain hartuko ditu. Behan batetik hilabeteko egunik euritsuenak asteburu eguzkitsua dakar. Bestetik Aragonesek senatua humilatu zuen amnistia eta referenduma defendatu ondoren. Garako titularrean euskararen aurkako bigarren epai judiziala 48 ordutan. EAEAnek berriro baliogabetu ditu euskararen erabilera lehenesten duen Lakuako gobernuaren dekretuaren zenbait atal. Oraingoan PPren errekurtso bat zati batean onartu du, joan den asteartean argitaratu zuen epaiaren ildotik. Argazki nagusian hezkuntza legearen proiektua azken txanpan sartu da, alderdi politikoen arteko giro nahasian. Gasteizko legebiltzarrak atzera bota zituen atzo hezkuntza legeari egindako osoko zuzenketak. Kontu jakina zen, aste honetan EH Bilduk bere ezezko botoa iragarri ondoren. Atzoko eztabaidan agerian geratu ziren gobernukideak eta koalizio abertzalearen arteko desadostasun handiak. Ezkerrean, energia fosilen kontsumoa eta mendekotasuna hazten ari da EAEn. Beko berrietan, batetik legebiltzarra balizko amnistia baten alde. Bestetik, Gaza kolapsatu eginda laguntza humanitarioaren zain. Berrian titularrean, udalek agiriak euskara hutsean egitea galarazi du EAEko auzitegi nagusiak. Udal legearen bidez, euskara sustatzeko dekretuaren artikuluen aurka jo du berriz ere justiziak. Oraingoan PPren helegitea aintzat hartuta. Udalek jardunberari eutsiko diote, epaia irmoa izan ezean. Argazkian Baiona, Konfederazioaren agerraldia atzo. Tituluan, eskaera EPERI. Euskal hiztunen emendatzea azkartzea. Euskal Konfederazioak nahi du euskaldunak gutxienez 30% izatea iparraldean 2050erako. Beko argazkian hondakinen artean harrapatutako herritarren erreskate bat atzo Kan Yunis hirian. Tituluan Gaza, laguntzaren zain eraso etengabean. Eskuineko berrietan batetik sindikatuen arabera garai egokia da arlo publikoan. Bestetik, Eusko Legebiltzarrak atzera bota ditu hezkuntza legearen osoko zuzenketak. Eta bukatzeko Euskal Kazetaritza sariak irabazi dituzte Martxelo Otamendik eta Iñaki Petxarromanek. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Xabier Alkuaz Tafaiako alkatearen hitzak. Udalen autonomia indartzea lehentasun erabatekoa da. Xabier Alkuaz, Nafarroako udal eta kontzejuen federazioko presidente izendatu dute. EH Bildu PSN geroa bai eta independentein baten babesarekin. Bere lehentasun nagusien artean honakoak. Despopulazioari aurre egitea, udal autonomia indartzea eta Nafarroako eskualde ezberdinen arteko oreka bilatzea. Beste berrian, herri gora 10 urte euskarari puzka, 50 euroko saski bakar eta biribila eta komunitatea batuko duen argazki erraldoia atera nahi dute aurtengo kanpainan. Gaurtik azaroaren 9 bitartean egin daiteke saskien eskaera. Amaitzeko euskaraldia eraginkorra da. Parte hartzaileen 76%k haien hizkuntza ohiturak aldatzen dituzte. 17.000 nafarrek parte hartu zuten azken edizioan, eta 800 entitatek eta elkartek sortu zituzten ariguneak. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Santos Indako etxea daukagu gurekin. Arratsaldeon, Santos, zer moduz? Arratsaldeon, bai. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ahora 1080 orain gizarte ekimenaren parte zara, ez? Eta azken egunetan, albistetan, asko entzuten ari den gaia da hau, pentsiodunen kontua.
Eta honen arira, azaroaren 11an, ez banagoker, eginen duzue manifestazio haundi bat, ez? Baina konta iguzu pixkat hasieran, testuinguruan kokatzearen, pixkat zein dan arazoa? Azkeneko 6 urte hauetan, Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua ari da aldarrikatzen 1.080 euroko gutxieneko pentsioa persona pensionista guztientzat. Eta horrek ekimena batzuk ekarri ditugu eta egin ditugu jaz gehien bat Baskongaietan egin zen, eta hemen hauteskundeekin bat egin genuen kanpaina hortan eta pentsatu genuen etzela momentu egokiena eta utzi genuen hauteskundea pasatu ondoren berriro hartzeko gaia eta aurre egiteko. Eta hasi ginenean pentsatu genuen, gure eskaera, 1.080 euroko eskaera, bakarrik pensionisten arazo bata edo jendarte guztiaren arazo bat. Eta esan genuen, hau jendartearen arazoa da. Azkenean ari gara, bizi baldintzaz eta gutxieneko pentsioaz. Eta orduan pentsatu genuen, Nafarroan behintzat egokiagoa izango zela beste eragile batzuk ere parte hartzea gure errebindikazio horretan. Eta ekainaren 21ean egin genuen, deitu genituen eragile batzuk, Nafarroko eragile batzuk, bilera batera, eta hor pixka bat azaldu genean zein zen gure asmoa eta zer egin nahi nuen. Beraik oso ongi hartu zuten proposamena eta hortik sortu zen herri ekimen hau, orain deitzen diogu, ahora 1.080 orain, eta hortik aurrera bilera batzuk egin ditugu, gauza batzuk erabaki ditugu eta hortan ari gara. Eta egun batean joan zinaten parlamentuaren aurrera eskaera hori eskatzera, ez? Bai, nahi genuen, klaro, azken finean edozein erabaki gai honen inguruan parlamentuak hartuko du, eta orduan parlamentuari pixka bat azaldu nahi diogu gure zergatiak eta nondik datozen eta ze eskatzen dugun zehazki. Erregistratu genuen eskaera hori eta handik 15 egunera edo erantzun ziguten, esanez, bagenuela data azaltzeko gure asmoak lan talde batean eta izango da datorren ostiralean, 27an, 12 eta 4 Eta zer eginen duzu hor bertan? Zuen arazoak plazaratu, zuen eskakizunak edo nola? Bai, deitu dugu konzentrazio bat 11:30 eta 11:30 edo orduetan gutxi gora bera, barrura sartu behar duten personak herri ekimena ordezkatuz, adieraziko dute zer asmoa dituzten eta zer esan behar duten barruan. Eta gero barruan azalduko da nondik datorren gure eskaera eta zer eskatzen diogun konkretuki Nafar gobernuari eta Nafar parlamentuari, eta hori da, datorren urteko aurrekontuetan 1.080 euroko gutxieneko pentsioa baieztatu behar dela, gauzatu behar dela, eta hori eskatuko dugu, ez dugu beste eskaerarik. Eragile asko ez daude herri ekimen honen atzetik? Bai, momentu honetan daude 17 eragile, horien artean daude 5 sindikatu, 4 talde pensionista, dago ere feminismotik ere bilgune feminista dago, gazteak ere daude, eta gero Reas ere dago, eta holako taldea daude. 17 talde osotara. Ez dago itxia, zeren nahi duen taldeak bat egin dezake eta txikitu daiteke egiten dugun planteamentura. Beraz, badago korreo elektroniko bat, non 4 lerro idatziz, posible den atxikitzen nahi duen guztia. Zer da salatzen duzuena, Santos? Salatu baino gehiago da, persona asko daudela, ez dutela kobratzen bizi duin bat izateko haina. Orduan, hori nolabait konpondu behar dela. Eta gainera, eta gero datuekin saiatuko naiz azaltzen, gehien bat gainera, arrakala, pensioetan arrakala horrek baduela arpegia, eta du emakume arpegia. Eta, klaro, hemen hasten bagara atzera begiratzen zergatik eta nola emakumeak jasatzen duten arrakala hori, pixka bat dago zor bat bezala emakumeekin eta bere pensioarekin nolabait ordaindu beharra, ez? Ez da salatzea, baina bai eskaera konkretu bat gai horren inguruan. Esaten duzuna da, emakumeek gutxiago kobratzen dutela? Bai, dudarik gabe. Adibidez? Begira,
Daude momentu honetan daude Nafarroan seguritate sozialeko, gizarte segurantzak ordaintzen ditu 150.000, 2.000 pentsio. Horietatik badaude 15.000 pentsio bikoiztuak daudenak. Eta horietatik 75 baino gehiago dira emakumeak, horrek esan nahi du pentsio bikoitza, 2 pentsio kobratzen dituzten personak gehien bat emakumeak direla. Beraz, geratzen zaizkigu 151.000 pensionista, persona pensionista. Eta horietatik ere, nabarmen ikusten da, emakumeak gutxiago direla, gizonezkoak baino. Orduan, hor zehatu behar dugu. Eta 151.000 persona hauetatik, 51.000 persona kobratzen dute 1.080 baino euro baino gutxiago. Eta hor ere berriro, ateratzen da, ikusterakoan emakumezkoak eta gizonezkoak 186 direla gizonezkoak eta 134 direla emakumezkoak. Orduan, garbi ikusten da, nork nolabait arrakala hori pentsioetan nork jasatzen duen, da emakumezkoak. Gero badaude beste datu batzuk eta ziur aski izango dugu aukera komentatzeko. Bestela jendea erotuko dugu hainbeste datu gurekin. Aipatu dituzun datuak badira 2022koak? Ez, 2023koak. Hauek dira abuztuko 2023ko datuak. Gizarte segurantza horrian, eta hortan nahiko ongi dago, hilabetero azaltzen dira datu hauek. Hilabetero. Zenbat pensionista dauden, zenbat pensio dauden, zenbat den gutxieneko pentsioa kobratzen duten personak, eta hori noski etortzen da, generoz, zatitua edo banatua, ez? Orduan, datu adierazgarria dela eta oso interesgarriak datu horiek ezagutzea. Badakigu jendeak askotan ez gaudela ohitua datuekin norbait hasten denean, seiduan esan du, aski da, ja. Orduan, ez digula datuei kasu gehiagirik egiten. Nik uste dut kasu honetan bai eskatuko niola jendeari, arreta pixka bat zeran, dira datu adierazgarriak, non, hitz egiten dugunean, askotan ohitura izaten da, arrakala pensioan, eta jendeak esaten du, betikoak hemen daude esaten. Baina eske, datuekin garbi ikusten da, hori hor dagoela, eta hori inork ezin du diskutatu. Saiatzen dira, ezin du diskutatu. Eta pensioen inguruan, emakumezkoek askoz ere egoera okerragoan daude. Iniziatiba honekin hasi zinetenean, ze agerraldi, ze kontzentra edo ze gauza egin dituzue, orain arte? Egin ditugu, hori izan zen hasiera izan zen ekainaren 21, udan egin dugu parentesis txiki bat, eta irailean hasi ginen, eta nik uste dut irailaren 8an eman genuen herri ekimena honen aurkezpena nolabait, 8an uste dut izan zela, eta hortik aurrera jarri genuen martxan sinadurak jasotzeko horri bat. Nahi duen personak sinatu dezake horri hori. Eta orduan, ari gara plaza diferenteetan, herrietan, ez dakit zer. Aurreko asteburuan, etxarrin, oinez zela ere, por cierto, eskerrik asko Andramari ikastolari eman zizkigun erreztasunagatik hori gauzatzeko, eta jaso nituen, ez dakit, 708 sinadura, zera ez? Beste munduko gauzarik egin gabe. Jendeari azalduz, gaia zein den, nik uste dut oso errez ulertzen duela, eta bere konpromisoa betekoa dela. Zango zenuke jendeak babesten duela gaia. Bai. Eski hain, guretzat hain normala da, hain erreza izan beharko luke olako gai batekin persona guztia sensibilizatzea eta laguntzea hori gauzatzen, non esan, oso erreza iruditzen zaigu, norbaitek esango du, zue sartuta zaudete eta zuentzat dena erreza da, baina ez zaudenak. Eta gero badago ikuspuntu izugarri bat, porai esaten duena pensionistak oso ongi bizi garela, ez? Da hori, batzuk oso ongi biziko dira, beste batzuk ongi eta beste batzuk oso gaizki bizi dira. Orduan, kasu honetan ari gara pentsatzen gehien bat okerren bizi diren personetan. Eta horiei merezi diegu zerbait berezia egitea. Zeren lana egin dute. Eta sartzen bagara emakumeetan ni te kuento, no esaten den bezala, zeren zaintzak hor daude. Eta garbi dago emakumeak gizonezko baino lana askoz gehiago egin dutela, eta ordainetan, pentsioetan, konparaketa egiten badugu okerrago daudela. Eta hemen batek esango, baina ez dute kotizatu.
Kotizatu ahal izan dute, bere borondatez ez dute kotizatu, edo ez dute kotizatu ezin zutelakoz. Eta kaso horietan nolabaiteko konpentsazio bat beharrezkoa da ematea. Zein esango zenuke dela Nafarroako parlamentuaren edo politikarien jarrera, gai honengan? Erantzunkizunik jaso duzue? Guk eskatu genituen bilera batzuk 3 alderdiei, pentsatuz besteak ezezkoa emango zigutela, eta 3 alderditik 2 alderdirekin egon gara, azaldetu dugu, eta oso ongi. Beraiek ados daudela, saiatuko direla aurrekontuetan zeratzen. 3. partidua, eta kasunetan da geroa bai, oraindik ez digu erantzun, ni pentsatzen dut erantzunko digula, eta beraiekin elkartuko gara azaltzeko zeintzu diren gure asmoak eta zer eskatzen ari garen. Eta orduan hortan gaude. Gero parlamentuak, nik uste dut zaila izango dela zerbait aurrera ateratzea, baina hori zerbait eskatzen duzunean beti, zera ez? Kuriosoa da, atzo uste dut atera zela informazio bat, Nafarro Gobernuari den pentsatzen inpuestoak pertsona batzuei jeisteko edo goikotzeko. Eta gu, esaten duzu, bale, gizarte edo jendarte zera batean biziko bagina izango luke zentzua. Baina badaude jendarte honetan, Nafar jendartean, badaude pertsona batzuk gaizki bizi direnak. Eta orain pentsatzea, tarteko jendarte hori, inpuesto gutxiago ordainduko dituela, nondik aterako dirua behar diren pertsonoiei zera emateko. Ari gara, pensioaz, ez dut aipatu nahi ere, errenta bermatuaren inguruan. Zer hor badaude beste gutxienez dira 16-17 mila famili, baina eragiten dio errenta bermatu horrek 37 mila personari. Eta esaten dut, ari dira kobratzen 716 euro, 12 hilabetetan. Eta esaten duzu, nola da posible, persona horiek Nafarrak diren bitartean, nola da posible, pentsatzen egotea, inpuestua jetxi behar ditugula. Nondik aterako da dirua hori ordaintzeko behar denaina. Eta hor, betiko zalantza sortzen dira, ez? Ez dakit besteak, baina negeratu naiz gogokin datu gehiago entzuteko. Adibidez, emakumeen egoeraren kontua, aipatu duzu. Bai. Nafarroan badaude beste gutxieneko pensioaz. Aipatu dugu 51.000 persona kobratzen dutela 1.080 euro gutxiago, baina horien artean badaude 21.300 persona non kobratzen duten estadutik, gizarte segurantzatik, gutxieneko pensioa. Zein da gutxieneko pensioa hori? 750 euro. 14 hilabetetan, 753 euro. 22.000 personaz ari gara. Norbaitek gaur justifikatzen aldi dira pensio horrekin bizi duina bat atera ezin da. Ezin da, orduan, esaten dugu, eta lana egin dute, azken finean ari dirako zeratzen. Eta hemen ere beti badago jendea bere jarrera justifikatzeko esaten duena. Baina horiek igual ez dute kotizatu, baina igual dituzte 4-5 etxeporai edo ez dakiz txaleta non. Baina hori ere ez da horrela. Zer Nafar gobernuak gutxieneko diru horiek ordaintzen dituenean zure errentaren aitorpena azaldu behar duzu. Eta horra azaltzen da zer daukazun. Orduan, hor ere pixka bat serioak izan beharko gineke, esateko, hori ez dute merezi. Beraik ikusiko dute zergatik ez duten kotizatu eta zer duten. Gu ez gara esaten. Persona guztiei, zein eta naiz eta izan kapitala bat, milion batena, ez gara hortaz ari. Ari gara, benetan behar duten personei, bete behar zaiela, beharrezko zera hori, gutxieneko hori. Eta zergatik emakumezkoek kobratzen dute gutxiago? Betiko kontua, alde batetik lan txarrenak izan dituztelakoz, lan gutxiago ordaintzen dutenak izan dituztelakoz, eta gero kotizatzeko garaian ere, behar ari ziren urteak kotizatzerik ez dutelakoz izan. Osea, eske da, lan txarra, gutxi kobratu, gutxi kotizatu, urtea gutxi, eta ondorioa da, pentsioa gutxi. Eta nola igoko diete pentsio horiek ez badago paper batean jarrita
berez lan egin duten egunak edo urteak, ez? Bai. Hori Nafar gobernua bere ogasun haziendak edo datu guzti horiek badazki. Hemen dago borondate politiko eza. Gauz horiek pixka bat azaleratzeko desateko. Egoera hau da. Egoera aurrean zer egin behar dugu. Eta hor politikoek erabaki behar dute hori ezinezkoa dela. Orduan neurriak hartu behar direla. Datu horiek daude nahi den zeran. Ni aipatzen ari naiz gizarte segurantzako datuak eta datu ofizialak dira. Orduan esaten duzu, datu hauekin edozin politikok zer pentsatu dezake. Beste alde batera begiratzen du eta ez du ikusi nahi datuen larritasuna. Eta horrengatik ari gara esaten momentua dela larritasuna hori pixka bat konpontzeko. Eta pentsatzen dugu, eta ez da konponbide osoa, pentsatzen dugu 1.080 euroko gutxieneko pentsioak nolabait pertsona askori igual bere bizi baldintzak hobetuko lizkiokela. Eta gainera kontuan izan behar dugu, ez dela dirua eman da jazta, ez, diru hori martxan jartzen baduzu. Orain gastatzen dirua gastatu ezin duten pertsona horiek seguro dirua gastatuko dutela. Orduan da, nolabait zeran sartzea, sisteman sartzea, eta hori berreskuratuko da bai ala bai, lehentxiago edo geroxiago. Karo, 1.080 da ere soldata minimoa, ez? Barkatu? Osa, nahi dut, lan egiten duen pertsona batentzat 1.080 dela soldata minimo hori. Lanbide arteko soldata esaten zaio, bai. Hori da gutxinekoa, jaz jarri zuten, eta, bueno, eta esaten duzu. Badakit ez dela berdina gutxieneko soldata hori edo pentsio minimoa, ez? Badakit ez dela berdina, baina nik uste dut parekatu daitezkela beharrak, persona baten beharrak. Lanean egon, lanean ez egon. Noski, lanean dagoenak ematen du gehiago mereziko lukela lanean dagoelakoz. Baina hemen ez gara ari ze meritua dituen bakoitzak bat kobratzeko edo besteak kobratzeko. Baizik bere egoera ekonomikoa bizitzaren aurrean nola den, ze beharret dituen. Eta ez gara, ari berriro errepikatuko dut, denek, bai ala bai, jasotzea 1.000 euro. Ez, benetan behar duten personek. Eta berriro, haziendak, badazki, oso ongi dazki, nortzuk behar dituzten eta nortzuk dauden egoera okerreagoan hori betetzeko. Eta zuk uste, bueno, baietz imaginatzen dut, baina politikarekin lotuta dagoela, ez? Agian beste alderdi politikoren bat hor egongo balitz edo lan, egoera ezberdina izango zen? Suposatu nahi du baietz. Gutxienez, gai hauekin sensibleago den partidu bat bada. Nik uste dut eskuindarrek ez luketela zera azkenean egoera hau datorren lekutik. Eta ez dator ezkertear gobernuak egon direlakoz. Eskuindar gobernuak hori onartu dutelakoz hola izan dadin, ez? Ni pentsatu nahi dut ezkertiar partidu batek zerbait egin beharko lukela egoera hau konpontzeko zeran. Eta ez dugu planteatzen egoera zuritik, edo beltzatik zurira pasatzea. Ez, goazen hastea hitz egiten. Goazen jakitea datuak, goazen, hau hola dago, zer egin dezakegu. Eta poliki-poliki gauzako betzen hasi. Baina orain arte da, isiltasuna, hemen ematen du ez dagoela arazorik, baina arazoa hor dago. Eta ostiralean beraz elkartuko zarete, ez? Bai. Politikariekin edo? Bai. Ostiralean da Nafar parlamentuan egiten da olako lan talde bat edo, lan sesio edo esaten diote, eta hor joaten zara, hor azaltzen duzu zure asmoa edo zure aldarrikapena, beraiek gero galderak egiten aldizkizute zera bat, erantzuten duzu, eta hor bukatzen. Eta gero, pixka bat aurrekontuak hastin direnean, ikusi beharko dugu berriro ere partiduekin egotea, zer eskatzen ari garen, eta beraiek zer egin dezaketen hori gauzatu ahal izateko datorren urteko aurrekontuetan. Esaten dute datorren urteko aurrekontuak batzeratuko direla martxo arte edo otsail arte, orduan, guk gure planak ziren urtero orain arte aurrekontuak onartzen ziren abenduan, eta gure asmoa zen abendua baino lehen egitea olako manifestazio erraldoi bat, ez? Baina ziurazki manifestazio hori egingo dugu, ez da azkenekoa izanen, zeren otsailean edo bueltatuko gara berriro aurrekontuak pilpilean dauden neurrien, ez? Eta zu hor lan sesio horretan egonen zara?
Ez, ez. Galetu behar nizun, prest daude. Prestatu dituzu hitz egokiak. Ez badaude beste pertsona batzu, ni baino askoz egokiagoak direnak, eta zera, bai, egongo da. Gero etorriko da pertsona bat oso jaioa dena gai hauetan, eta Parlamentu Baskongaduan ere nolabait mugimenduaren izenean parte hartu zuen. Da Mikel de la Fuente, da irakasle bat, eta oso jarria dago pentsioen inguruan. Berak eramango du pixka bat zama handiena, baina gero beste 4 pertsona egongo dira, ere bere iritziak ematen da bere aportazioak egiten. Arazo hau bakarrik Nafarroan ematen da? Ez, arazoa ematen da leku guztietan. Leku guztietan, ez? Leku guztietan, bai. Eta beste erkidego batzuekin hizketan zaudete edo kontatzeko zuen arazoak? Guk esan dizudan bezala, gu gara, pensionista bezala, gara Euskal Herriko pentsiodun mugimendukoak, eta noski, badakigu hango partaidea zer egiten ari diren, eta gu hemen. Baina kasu honetan, bi administrazioa diferenteak dira. Han badaude, han badaukate sistema bat, ez dira ailegatzen ere 1.080 euro, nahiz eta Nafarroa baino gehiago ordaintzen duten. Eta han dago nasita, pentsioen gehigarri hori, renta garantizada de ingresos esaten diotean. Eta biak doaz eskutik, biak dira berdinak. Nafarroan hori berezia dago. Hemen da errenta bermatua, momentu honetan dago 716 euro hilabetean, 12 hilabetez, eta bestea dira complemento de pensiones delakoa. Eta Nafarroak ere baditu bere almena, zeren ari da, momentu honetan ari da, lehen aipatu ditudan 750 euro gizarte segurantzak gutxieneko pentsioak gehitzen dituena, hemen ordaintzen ditu 102 euro gehiago hilabetero. Osea, hemen Nafarroan dago 800 eta 205 euroraino ailegatzen dira. Baina aipatu dut ere, Nafarroan direla jaia 22.000 persona gutxieneko pentsiori kobratzen dutenak. Baina Nafar gobernuak bakarrik ordaintzen du 12.000 personari. Orduan esaten dugu, nola da posible, 22.000 persona gutxieneko pentsioarekin egon, 12.000 ordaindu eta beste 10.000arekin ze gertatzen da. Orduan horre esaten digu Nafar gobernuari, zu badakizu nortzu diren. Orduan, bidali eskutitza bat persona bakoitzari adieraziz bere eskubidea duela gehigarria hori kobratzeko. Eta zergatik ez dute kobratzen? Izan daiteke, edo badakizu guk esaten digutenean zerbait kobratzeko errenta aitorpena egin behar dela, hori esaten digutenean behartuaz bazaude egitea errenta aitorpena, beste gai batzuetarako esan, kontuz. Orduan, beldurra dela eta egongo da, personal baino gehiago ez duela ere eskubide hori zeratzen, ez? Eskatuko genieke baietz egiteko, azken finean, ez dauka ordaindu beharrek. Egin errenta, eta gero ikusi, ja kobratzeko zera eskubidea bat duzu. Badaude, 12.000 persona Nafarroan, gizarte segurantzak ordaintzen duen gutxieneko pentsioni, gehigarri modura, 112 euro hilabetean kobratzen dituzten. Ez da asko, baina merezitu. Bada. Eta are gehiago, bolako, ez da, 102, 10.000aren tartean ez da asko, baina 102, 750 euro bada. Orduan bada. Hitz egin dezagun orain azaroaren 11an, ez, manifestazio erraldoi bat antolatu duzue, nori zuzenduta? Publiko guztiarentzat? Bai. Gu ari gara, sinadurak jasotzen ari gara, eta ez dugu egiten zerarik. Azken finean da, gizarte osoa sensibilizatu eta implikatu nahi dugu eskaera honetan. Modu batean edo bestean, jendarte guztiari dagokiolakoz neurri hau. Claro, guri gutxinaka eraginen digu, ez? Hori orduan jende guztia dago implikatua, konprometitua egon beharko luke eskaera honekin. Orduan, horrengatik sinatzeragoan ez digu inori esaten adinekoa, ez zu sinatu. Askotan, astelenetan egoten gara udal plazan, sinadura jasotzen, kontzentrak egiten, ez dakiz zer, eta kasualitatez edo, Iruñeko plaza hortatik, eguerdiko 12etan, kanpoko jende asko pasatzen da. Eta dena geratzen dira begira, eta zer da, eta esaten digu, etorri eta sinatu. Turistentzat, ez? Eta sinatzen dute, eta gainera esan dut, bai, txalotzen dizute, eta aurrera, ez? Orduan, jendeak ulertzen du,
Eta orduan, eskatzen diogu jendeari, ulertzeaz kanpo, gehi, pixka bat implikatzea ere, deialdi honetan, eta zera, eta ziurazki diogu ez dela azkenekoa izanen, baina bueno. Eta manifak egon ez egon, alduen guztia egin dezala, hau gauzatu aldadi lehenbaile. Eta sinatzeak zer suposatzen du? Ez, sinatzeak bukatzen dugunean, nik uste dut jada aurre aste balenago edo, jasoko ditugu sinadura guztiak, eta sinadura horiek eramango ditugu Nafar Parlamentura, registratuko ditugu, badakigu ez digutela kasurik egin sinadurei, baina horrek balioko digu ere, jendeari esateu, enbeste sinadura jaso ditugu, segituko dugu gai honekin, eta 2024ko horrekotuetan ez badago ere, ez dugu etxi hartuko, hortan gaude. Ez dizut galdetu, baino nondik ateratzen da manifestazioa? Baluartetik bosterdietan. Bosterdietan. Bai, eta kasualidadeak olaxeko bat dira, baina uste dut jarri dutela Osasunaren partidua 7erdietan. Ai, ama. Orduan, ja ez dago garaiarik atzera egiteko, aurrera egingo dugu, eta gauza gola etortzen dira, jaso beharko ditugu. Espektatiba edo itxaropen onak dituzu? Bai. Bai? Bai. Hombre, onak, nik uste dut ez dira 20.000 persona elkartuko, ez gara elkartuko, baina nik uste dut... Jendeak badaki, ez? Manifestazioaren inguruan. Badaki, eta oraindik ari gara lanean, da saiatuko gara jende guztiari ailegarazten, eta gero saiatuko gara ere, egun hortan, autobusak antolatzen igual Tuteratik, Tafailatik, jendea pixka bat animatzeko, etortzeko. Jendeak ditu zailtasun gehiago, igual kotxearekin, Iruña, non aparkatu ez dakiz zer. Atxaldea denez, autobusak antolatuko ditugu jende guztia hurbiltzeko. Eta gero Iruñakoa, Oso ongi, Santos, plazer bat izan da, benetan zurekin hitz egitea, eta, ni gazte bezala hor egonen naiz, sairatzen nire etorkizuna hobetzen, ez? Eskerrik asko zuri eta Xaloa telebistari aukera bateagatik. Mila esker. Bale, gero arte. Gaurko eta asteburuko eguraldia entzun dezagun orain. Ostiralean udazken beteko eguraldi kaskarra izango dugu. Haizea zakarra, euria eta giro freskoa. Mendebaldeko haizea oso zakar ibiliko da. Goizean hego-mendebaldekoa eta arratsaldean ipar-mendebaldekoa nagusi izanik. Denean nabarituko da, baina batez ere itsasertzetik gertu. Gainera euria egingo du, erdialdeko orduetan eta iparraldean gehien bat. Bertan tarteka zaparradak mardulak izan daitezke. Arratsaldean hodeitzak saretzen joango da hegoaldean. Temperatura minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Larun batean eguraldiak hobera egingo du. Egunaren lehen zatian hego-mendebaldeko haizea bizi ibiliko da oraindik, eta leku gehienetan ostarte zabalak izanen dira. Tarte hodeitsuekin kostaldetik gertu. Arratsaldean haizeak ipar-mendebaldetik joko du eta hodei gehiago espero dugu. Itsasertzetik gertu zaparrada txiki batzuk botatzea ez da guztiz baztertzen. Temperatura maksimoak gutxi aldatuko dira eta gauak hotzak izanen dira, batez ere barnealdean. Igandean hego haizea ibiliko da. Hego-ekialdetik joko du eta egunaren bigarren partean nabarituko da batez ere. Orduan traba egingo du. Zeruan erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira, ostarte batzuekin. Arratsaldean ordea hegoaldetik iritsiko diren hodeiek zerua lainotuko dute. Temperatura maksimoek gora egingo dute apur bat. Azken orduetan euritara jo dezake Nafarroa hegoaldean. Kaixo eta ongi etorri bigarren elkarrizketara, oraingoan Mikel Taberna daukagu, euskal idazle eta itzultzailea izateaz gain, euskal idazleen elkarteko kidea. Ongi etorri, Mikel. Eskerrik asko. Kondestable Jauregian, hilabete hontan eta hurrengoan, ospatuko den Hitzen mintegia literatur tailerra aurkeztera zatoz, ez? Hitzen mintegia, zergatik izen hau? Hitzen mintegia, berez, mintegia, badakizu, laborantzan, nekazaritzan, mintegia da leku bat, non landareak prestatzen diren, edo ereiten dira haziak eta prestatzen dira landareak, gero bertzen bai landatzeko eta izateko landare handi, zuhaitz edo landare handi. Eta, tailer hauetan edo saio hauetan landu nahi da literatura,
hitzak landu nahi dira eta idazleak ere idazlekin lan egin nahi da, idazle gaiekin lan egin nahi da, gero hitz horiek garatu ditezen eta berretu eta biderkatu ditezen eta idazle horiek ere beren bidea egiten segi dezaten. Beraz, idazle berriak egonen dira tailer horretan. Edo ez du zertan... Edo zein joan daiteke, baina pentsatuta dago, hasi berriak diren idazleentzat, haiei aholku emateko, haien idazketak nola hobetu ditezken aztertzeko, eta baita ere, eta idazleen arteko harremanak ere sustatzeko, eta hori dena pixka bat. Nork antolatzen du hitzen mintegia? Hitzen mintegia Iruñeko udalak antolatzen du, Iruñeko udalaren kultura alorrak, eta horren barrenean euskarazko programazioaz arduratzen den taldea. Euskal idazleen elkartea laguntzaile da, eta pixka bat proiektu honen sorreran ere parte hartu du, hori izan den gogo eta horretan ideia hau gauzatzeko eta aurrera ateratzeko. Nondik dator ideia? Non dago sorrera? Ideia dator, badakizu Iruñeko udalak urtero, aurten 33. urtea eginen du, egile berrientzat antolatzen du literatur lehiaketa bat, narrazioan eta poesian bi modalitateetan. Eta hor epaimailan izaten dira 34 pertsona eta horietako bat gehienetan eta hemendik aurrera finkoa izanen da Euskal Idazleen Elkartearen ordezkari bat izaten da. Orduan, zertarako egiten dira egile berrientzako lehiaketa horiek, hain zuzen ere euskarazko literatura sustatzeko eta idazle hasi berriei estimulu bat emateko, zera idazten hasi eta segitu dezaten eta bidea egin dezaten. Eta orduan, aurkezten dira, ez dakit zenbat, ez dakit 20, 40, 100 direnak. Eta gutxi batzuk hartzen dute, jasotzen dute saria, batek 2 edo 3, eta gainerako guztiak hor gelditzen dira. Baina Frankotan, hor epaimaiak udaleko kulturteknikariekin izaten ditugun bileretan, hor atera da gaia, lan ederrak izan dira, begira ezagutzen ditugu egileak, eta ez dira kanpoan ezagunak, baina pertsona honek egin lezake gehiago, edo egin lezake eta badu gaia pertsona honek idazle izateko. Eta batzuei saria eman diegu, bertze batzuei ez, baina ere ikusten dugu, honek ere egin lezake. Gogo ematen dizu haiekin hitz egiteko, elkarrizketa bat izateko eta animatzeko besterik gabe. Eta hor, solas horietan pentsatu dugu momentu honetan. Eta antolatzen badugu zerbait, idazketa lantzeko, aregia trebatzeko, akatsak zuzentzeko, edo bide berriak iradokitzeko, haien arteko harremanak izateko ere bai, eta zergatik ez. Eta hortik sortzen da hitzen mintegia sortzeko egiteko ideia. Eta, diot, Iruñeko udalak antolatzen duela egile berrientzako lehiaketa, baina badira Nafarroan bertzain bertze lehiaketa, Miranda, Arganta, Fallan, Pirineo aldeko ibar batzuetan ere bai, nolabait lehiaketa xumeak direnak, eta lehiaketa horietara ohartu gara eta badakigu esperientziagatik, etxean bakarrik eta isilka erdi iskutuan ari diren pertsonak aurkezten dira, ez? Eta batzutan, penalitzateke pertsona horiek biderik gabe gelditzea
estimulurik ez dutelako, edo laguntzarik ez dutelako, edo animorik ez dutelako. Eta hoientzat guztientzat dago pensatua. Orduan zuek elkartetik joan zinaten proposamen horrekin, udalera edo nola izan zen? Sortu zen. Ni goratzen naiz, nioen dela urte pare bat, izan nintzen epaimahaiko eta kide, eta orduko zera udal teknikariarekin, Jokin Kapienekin, orain Noelia Artazko zek hartu duaren lekukoa, solas egin genuen honi buruz. Eta errantzitan, jadanik hitz egina zuela lehenago, bertze epaimahaikideren batekin, zehazki aipatu zian Castillo Suarezekin. Eta, nolabait da, kezka bat edo ideia bat, sortu dena batzuen eta bertzen baitan, eta hortik, baliabideak eta unork egin lezake udalak ditu, eta pensatu zuen aurrera ematea. Eta gitaraua sortzerakoan 3 egunetan banatu dezute, ez? Zergatik banaketa hori? 3 egunetan pensatu da, nola lehenengo aldia den, ez da egin nahi izan, ez dugu egin nahi izan gauza exigentegi bat. Eta gauza nola baita, parte hartzea errazteagatik, animatzeagatik jendea. 3 saio desberdin, 3 alor desberdin landuko baitira, jorratuko baitira, eta batera bakarri daiteke, 2 edo 3. Eta orduan, horrela eginda, ahalik eta jende gehien animatzeko. Ez genuen nahi, gai bakar bat, eta asteburu batean bakarrik, eta puntatzen den ongi eta berzela kanpoa. Ez horrela, bai egutegi aldetik aukera gehiago ematen da, eta gai desberdinak direnez, baita ere, eta batez ere ikusteko ze erantzun duen honek, ez. Urriaren 28an izanen da lehenengoa, eta Nerea Loiolak, ez, gidatuko du. Konta guztu zerren inguruan ze gai jorratuko dituen, edo? Nerea Loiolak badu esperientzia zera gisa honetako saioak ematen, eta hemen ari da ematen, eta berak dio testuak lantzeko eta hobetzeko baliabideak eskuratzea dela. Berak aipatzen du, berak esplikatuko luke hobeki, baina hori da, egin nahi duela zerbait teoriko eta praktikoa jendeari gaina eskatuko zaio, eskainiko zaio nork bere ordenagailoa bertara eramateko aukera, eta testuak, teoriko eta praktiko izanen da saioa, nik uste denak ala izanen direla, zerbait idatziko dute, seguru aski, edo idazteko aukera emanen zaie, eta gero testu hori aztertuko da eta nola hobetu daiteken. Eta testu hori hobetzeko, ze baliabide izan daitezken, alde batetik izan daitezke gauzarik, denen burutan egon daitezkenak, arruntak, soduarea, iztegiak eta bar, baina horretz aparte ere, eskarmentua duen idazle batek, bere testuak lantzeko eta hobetzeko erabili dituenak adieraziko ditu, edo azalduko ditu, eta baliagarriak izan daitezkenak ezagutzen ez dituzten entzat. Mintegiak goizez izanen dira? Bai, goiz izanen dira, kondestablearen jauregian, zehazki ez dakiz aretotan, eta hoxe larun batez, eta 10:00 ordu bat erdia bitarte. Imaginatzen dut, tartean atsedentxo bat eginen dela, atxeden tartetxo bat eginen dela, baina hori da. Urriaren 28an lehenengo aipatu dugu, eta azaroaren 11an bigarrena izanen da Patxi Izubizarretaren eskutik, ez? Bai, hori da. Egin da bat, aste bat utziko da, eta hurrengo asteburuan berriz ere, eta Patxi Izubizarreta izanen da bigarrena. Berak bere saioari izenburua jarri dio, irakurtzearen plazeretik, gogoko testuak hartu, eta nork bere testuak idazteko gogoa bideratzea izango da. Beraz, imaginatzen dut zerbait irakurriko dutela, aztertuko dutela, eta gero gonbidatuko dituela idaztera, edo testua komentatuko dituzte. Zehazki, ez dut gehi sartu nahi, baitakit zehazki, ez? Baina, Patxi Izubizarreta ere
Nerea Loiola bezalaxe, bueno, are gehiago, Patxi Zubizarreta, are gehiago diot, ibilbide luzeagokoa delako, Nerea Loiola, idazle eskarmentua duen idazlea da, baina gaztea oraindik, Patxi Zubizarreta ibilbide luzeko idazle eta itzultzaile saritua ere bai da, berriki jaso du Espainiako sari nazionala haur eta gazte literaturan, Zerria izenburua duen obragatik. Eta, bueno, hoxe, iruditzen zait, berak ere duen esperientzia partekatuko duela, adieraziko duela, eta gero praktikak eginen dituztela eta komentatuko dituztela. Eta azaroaren 25ean programarekin edo mintegi honekin amaituko du Aritz Gorrotxategik, ez? Eta pixkat gehiago landuko du poesia, ez? Bai, hori da. Bai, bueno, Nerea Loiolak ez du zehazten narrazioa edo poesia, zerbait behar da, idazketarako baliabide orokorrak eta gogoeta orokorragoak eginen dituela uste dugu, behin ala ulertu dugu bere proposamenean. Uste dugu Patxi Zubizarretak gehiago fokoa jarriko duela narrazioan, ez da poesia ere landu duen Patxik. Eta hirugarrenak, Aritz Gorrotxategik bere eskaintzan aipatzen du poesia bereziki jorratzeko eta lantzeko ideiak badituela eta partekatu nahi dituela, eta nola dio, poesiara hurbiltzeko eta hari beldurra galtzeko ikastaroa, poesiaren gakoak eta barne korapiloak lantzen. Eta hori, Aritz Gorrotxategi ere, tartean editzen da, ez da Nerea bezain gaztea, ez da Patxi Zubizarreta bezain zarra, onartzen badit Patxik, baino gaztea da. Eta tartean gelditzen dena, eta baita ere eskarmentu handiko idazlea da, narrazioa landu du, eta azkeneko urteotan gehiago sartu da, behar bada, edo atera ditu, ekarri dizkigu poesia lanak. Hain zuen ere aurten, berak saria jaso du, Espainiako kritikaren saria, bere udabetea poesia lanarengatik. Idazleen aukeraketa egin duzue elkartetik edo Iruñeko udalak egin du? Elkarrekin egin dugu. Bai, hor, alde batetik izan zitekeen, idazle hau ekarri nahi dut eta proposatuko diot eman dezan saio bat honi buruz. Baina, bertze bide bat egin dugu, bertze bide bat esploratu dugu, bagenekien ezagutzen genituen elkartean eta formazio saioak ematen zituzten idazleak, eskaini egin diegu denei, bazkide guztiei, udalak proiektu hau gauzatu nahi du, eta nor lehoke prest bere formazio saioa emateko, eta izan dira hainbat eskaintza, eta horien artetik hautatu ditugu hiru hauek. Batez ere hori, kontuan hartuta hori ez, hiru saio desberdin izatean nahi genuela, erran bezala, bat hola gelditu da azkenean, bat orokorragoa, bertzia narrazioan behar badaz zentratuagoa, eta hirugarrena poesian, baina, segurazki hiruretan denetik landuko da, segurazki imaginatzen dut, hori da, zen teoriatik eta praktikara joko da, eta, gero, lehen errandizu dena, ez da bakarrik zer landuko den, baizare, saio hauen helburu da, baitare idazle gaiak edo idaztea zaletasun dutenek elkar ezagutzea, eta, hortik behar da bertze proiektu batzuk sortu daitezke. Zenbat pertsonentako lekua dago mintegi bakoitzan? Ez diote 12 laguneko taldeak egin nahi direla, baina ez dakit, ez dut uste deus itxia denik, ez dut uste deus itxia denik. Eta doakoa da, ez? Doakoa da. Noiz arte badago izen emateko eperik? Edo egunean bertan apuntatu egunean bertan,
Ez, Hobe lehenik, ez? Baina bertan badakigu nolakoak baina- garen. Bai, ez. Bai, bueno, diote, udalak dio, arauak haiek ezarri dituzte. Bai. Izena aurrez aldetik eman behar dute interesdunek, bueno, 010 telefonora deituta, bueno, kanpoti deituta ere 948 420100 zenbakira deituta, baina aldez aurretik ez dago eperik, baina egunean bertan, baina Egunean bertan gaizki, ez? bai, ez. Eta bestalde, lehen aipatu dezuna, urriaren 27an, urrengo astean, Bai. ez banago oker, amaituko da egile berriendako euskarazko 33garren, ez? Literatur lehiaketara lan aurkezkeu epea, ez? Hori da, bai, hori da, lehenbiziko saioa aipatzen ari garen honetan, lehenbiziko saioa 28an izanen da, larunbata, da, bihar 8, bai. Baina gaur 8, hau da, 27an, amaituko da, Iruñeko udalak egile berrientzat antolatzen duen literatur lehiaketako 33garren ediziorako lanak aurkezteko epea, 27an amaituko da. Eta zergatik idazle berriek parte hartu beharko lukete lehiaketa honetan? Bueno, ez dakit nik nire esperientziagatik, zergatik hartu beharko lukete parte? Bueno, bakoitzak bere arrazoia izanen du. Normalean, idaztea, hori da, bakarka eta nork bere xokoan, bere zuloan egiten duen zerbait da. Zenbaitek bere lanak erakusteko ausardia izaten du, eta igual lagunei edo ezagunei erakusten die. Bertze askok ez diote inori erakusten, nik nire esperientziagatik diot, egin dudan apurra, ni hasi nintzenen ere, nire gauzatxoak egiten dituen. Eta, hoien balioa, norberak egiten duenaren balioa nola neurtzen da. Norbaitek nunbait atera behar dituzu, eta norbaitek erran behar dizu, joño, ongidatzia dago, gustatu zait, hartu behar duzu, ez, hori, zuk horretan segitzera animatzeko, ez. Bueno, lehiaketek funtzio hori dute, bertzeak bertze. Ez da bakarra, baina funtzio hori badute. Ni behin oroitzen naiz, ni hasi nintzenean, aldizkari batzuetan eta lan batzuk argitaratuan nituen, baina nola izen goitiarekin eta hola erdi lotxatuta. Baina gero, hasi nintzen lehiaketa batzuetan aurkezten. Eta bueno, eta hor nola erranen nuke, ahobiko ezpata da, erran nahi dut, irabazten baldin, ez lehiaketak, aitortu behar dut, zerbait irabazten baduzu edo aipamen bat egiten badizute, izugarri animatzen zaitu horrek eta indarra ematen dizu segitzeko. Gertaliteke, saritua ez izatea, zeren saritzea ere eztabaidagarria da, saritzen ote diren, beti subjektiboa da, ez, lanik hoberenak saritzen ote diren. Eta gertaliteke saritua ez gertatzea eta desanimatzea, baina ez luke hala izan beharko. Nik benetan diote, esperientziagatik, nik sariren bat irabazi dut, baina eta saririk gabe ere gelditu naiz. Eta batzuan arrandidate bai, eta beste batzuan arrandidate ez zaigu zure lana interesatzen. Eta, bueno, ahobiko ezpata dira lehiaketak. Baina, iruditzen zait, gehiago dutela eman dezagun, pentsatu nahi dut gehiago dutela jendea animatzeko, desanimatzeko baino. Eusen moduz, zaletasuna duen edo zein animatuko nuke, probatzera, saiatzera, eta, bere lanak erakustera hemen edo hor edoan. Nolakoa da euskal idazleen gaur egungo egoera? Zaila? Bueno, galdera handia egiten didazu. Ez dakit, nik uste, ez naiz gauza diagnostiko hoize, orokor bat egiteko. Ikusten dut, bizirik dagoela, eta ez da gutxi, ez. Diote ez dela asko irakurtzen, baina ez dut uste bakarrik euskarazko idazleen kasuan gertatzen denik hori.
gaur egungo gizartean, badakigu, bertze istorioak eta gogoetak eta ikasteko eta gozatzeko bertze bide batzuk badaude, ez? Hain naiz pantailak, ikusentzunezkoak. Eta, hor lehiatu behar du, beti lehian egon da, beti izan da, ez da izan gauza majoritario bat literatura, hori onartu behar da. Eta gaur egun ere hala da, zuazki hizkuntza guztietan. Nik ikuste dut bizik dagoela eta Nafarroan bereziki, ikusten dituti izen berriak, jende berria heldu dela, lehiaketetara aurkezten da jendea, eta, gehiago ez nizuke erranen ez dakit, luzeago izateke, eta ahots gehiago beharko lirateke diagnostiko bat egiteko. Zer egiten duzute euskal idazleen elkartetik urtean zehar, adibidez, hau sustatzeko edo edatzeko? Zerbait gehiago antolatzen duzue hitzen mintegia bezala, edo... Nafarroan, aurten, hau da, lehenbiziko gauza nolabait ere ez. Idazleen elkartean, bazkideak, hainbat bazkide gara, ez dakizen bat garen, ez dakizen bat ehundaka bazkide bat gara, eta batzuek formazio saioak ematen dituzte. Bertze batzuek ez dituzte formazio saioak ematen, baina hala ere deitzen diete eta parte hartzen dutean eta hemen. Idazleen elkarteak hitzarmenak ditu generalean, erakunde batekin edo bertzekin, eta hainbat proiektu gauzatzen ditu, hitzarmen horietan oinarrituta, ez? Ez dakit orain errateko, batetik idazleak eskoletara joaten dira, podcastak egiten dira, hitzaldiak antolatzen dira, olako saioak antolatzen dira, gauza asko egiten dira. Norbaitek, hori ere, idazle gaiek ere bai, eta idazle gaia aztena, animatuko nuke, idazleen elkartean webgunean sartzera, eta informazioa jasoko du, idazleaketei buruzko informazioa, irekia da, eta bertzalde baita ere ze formazio saio ere eskaintzen diren, bazkiden hor diren, eta bakoitzaren biografia eta lanak eta horagari dira, eta egiten diren proiektu guztiak ere hor agertzen dira. Hemendik konbidatuko ditugu idazle horiei webgunean miatzera eta mintegira puntatzera, ez? Dudarik gabe. Barik animatuko nituzke, berez hori da, larun bat guiz bat. Hori da, lehen erran dugun bezala, batetik ikasiko du, etorriko zaio idazle bat, bere prest dagoena bere esperientzia partekatzera, eta sekretu batzuk kontatzera, eta lagunduko dio, seguru, zerbait bere lanei buruz gogoeta egiten, eta hobetzen seguru. Eta gero ezagutuko ditu bera bezala ari den jendea, segura aski, Nafarra izanen dena, ez du zertan, ez da rigorezkoa, baina oso aski ezagutuko du, eta hori hortik ere sortu dituzke proiektu berriak. Oso ongi Mikel, plazer bat, mila esker etortzeagatik eta espero dezagun jende asko apuntatzea. Eskerrik asko, Xaloa telebistari eta zuri, zera aukera emateagatik, hau erakusteko eta hoxe, jende animatzen den. Mila esker. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta hurrengo astean, astelehenean bertan, elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.